Bueno, gustuko duzun kirol bat, pelota ez dena, Futbola. hobi bat, Laurekin lasai zer zagoizu. bai jokoak edo bidoi jokoak. Maio bat. Hondartza edo mendia. Ondartza. Leku bat edo mendiren bat edo egunerokotasunetik ihes egiteko. Minata, Aralarre. Idolo edo referente bat, Juan Martínez de Lujo. ohitura bat, Ohitura... Partio horretik... ez dakit. Partio horretik... Ize banda eta horna jutea, salda bat hartzea. beharra hori. Eta frontoi bat, Gasteiz, hogeta. pelotari bat, gaur egungoa edo ja erretiratua dagoena. Irujo. Irujo. Binakakoa jolastuko bat zen du, atxelari gazen du. Biarra. Azusta. Eta gantxoa edo dejaba. Antxo. Irabazitako txapel bat, zure gustukoena. Ainar Lanzola motera banakako. Etorkizunean botillero bai. Igual, a ver, bat ematen izan ezkeo bat. Abesti bat, 10 urte kartzela. pelotariak parrandazaleak dira. Bai, batzuk bai. Boskotari bai ala ez. Eta sekula ahaztuko ez duzun norgehiagoka bat, Iñaki Artolan kontra afizionatu eritzela Bergaran jokatu duna 22 irabazitzen. ona hori. Eta bueno, azkeneko galdera, nor gustatuko lutzeizuke hemen zer dipatxetan urrengo gonbidatua izatea. Urrengo gonbidatua... Eri jata. Vale? Eskerrik asko. Perfecto.